Buktegiko podcastak. Mila zortzireun eta hogeita mairugarreneko martxoan, Espainiako errege Fernando Zazpigarrenak eskutitz bat bidali zion anaia Carlosi, bere ondorengotzari buruzko asmoak aditzera emanez. Eskutitza galdera batez amaitzen zen. Onartzen alduzu anaia horrek, ene alaba Isabel, ene ondorengo izan dadin? Eskaera hark mesprezuaren loia zeraman. Legearen arabera, errege aulkia Carlosi zegokion, ez Isabeli. Gainera, Isabel artean umea izaki, errenuntzia hark soilik erregearen emazte Maria Kristinari egingo zion mesede, eta Espartero generalari ondorioz. Don Carlosen erantzuna Portugaldik heldu zen. Begirune eta adeitasunezko hitzetan bilduta egonarren, bere ezetza erabatekoa izan zen. Honela zioen. Jauna, neuk Carlos Maria Isidro de Borbón y Borbón, Espainiako infantek, arrasongi ezagutzen ditudalarik Espainiako koroari buruz dagozkidan eskubideak, baldin eta, jakina, bere maiestate horrek baino areago irauten badut bizirik eta berorrek semerik uzten ezpadu, honela diot. Ez neure kointzientziak, ez eta neure ohoreak, ez didatela uzten bestelako eskubiderik zin egiten edo onesten. Eta honela adierazten dut, jauna, bere maiestatearen errege oinetan. Berorren anaia maitekor eta basailu leiala, Don Carlos Infantea. Fernando Zazpigarrena bost hilabete geroago hiltzen, 1823-ko irailaren 29an. Isabel Txipia erregina izendatu zuten, eta bere ama Maria Kristina boterea zarduratu zen. Berehala, Don Carlosen jarraitzaileak matxinatu egin ziren. Aurrena Bilbon, urrena Euskal Herri osoan, geroago Gaztelan eta Katalunian. Honelaxe hasi zen lehen gerra karlista. Alde batean, matxinatuak, Carlosen aldekoak edo karlistak. Bestean berriz, Isabelen gobernuaren aldekoak. Liberal izena hartzen zutenak. Garaina hasi haietan, asko izan ziren historia xume baten jabe egitera iritsi zirenak. Haietariko bat Martin Saldias izan zen, Zumalakarregi generalaren zerbitzuan zelatari modura borrokatutako gizona. Gerrara bere gogoz joan zena, eta adiskideek Sara Goitizenaz ezagutzen zutena. Bere historia, edo hobeki esanda bere historiaren zatirik arriskutsuena, bidaia batez hasi zen. Martin Saldias, 1824-ko uztailaren 14an abiatu zen Bilbotik, tropa liberalen kontrolei itzuri eginez eta buruaren txoko batean, inork ikusi ezin zuen tokian, garrantzi handiko informazioa zeramala Zumalakarregi generalarentzat. Ardo tratalari zela zioen agiri faltsu bati esker lortu zuen iritik ateratzea. Lanbidea proposa, Nafarroara joan beharra zuritu nahi zuenarentzat. Handik bi egunetara, nekazari karlista batek utzitako zaldia laguntzuela, Etxarri Arana zingurura iritsi zen. Etxaien guarnizio baten egonleku zen herri fortifikatura. Ilunabarra zen, eta argia, apurka-apurka, zeharkatu beharreko basoaren zuhaitzetatik izkutatu zihoan. Muño baten aldapan gora jotzen zuen bideak, eta zaldiak arnaz purrusta bat bota, kexati, eta buruari eragin zion. Laister gaituk, esan zion Martin Saldiasek eskuaz lepoa igurtzitzen ziola. Bazekien Zumalakarregiren kanpamendua Aranaren barrenean zegoela, Irurtzungo herrian. Muñoaren goiko aldea zuhaitzi gabeko eta ikusmira zabaleko tokia zen, eta Martin Saldiasen begiak larritasunez mugitu ziren. Etxarri Aranatz, etxai liberalek hartutako herria, antxe bertan zegoen, berak uste baino gertuago. Toki baketsu eta lasaiaren itxura hartzen zitzaion, sukaldetako kea tximinietan gora doidoi, arimarik ez kaleetan, baina euskalo. Soldadu guztiak ez ziren noski afaltzen egongo. Ea etxera iristea lortzen dudan, pentsatu zuen. Zelataria zen, eta etxaiez josita ez zegoen edozein toki, bere etxe bihurtzen zen berehala. Zaldia esproia zulatu eta muñoan behera abiatu zen,
basoa ostera terrenoaz nagusi zen zen alderantz. Lau edo bost txori zuhaitz batetik egan atera eta etxearri aranazeko telatuetarantz urrundu ziren. Martin Saldiazek asperen egin zuen. Zorigaitzez, bera etzen txoria, baizik eta gizon garai eta mardula. Bere gorputzaren zama zela eta Zaldiei sufriarazi egiten ziena. Berak ez zeukan, arian-arian joatea beste erremediorik. Beste txori batek aurrekoen bidea hartu zuen. Basotik atera eta herriran zegaldatu zen. Haren nondik norakoa jarraitzen hasi zen bera, baina interes handirik gabe. Etzen lehorreko txoriak ezagutzeko gai. Bizitzaren erdia itsasoan igaroa zuen, Montevideo izeneko pake bote batean, eta kaioak ezagunagoak zitzaizkion enarak baino. Bapatean, galdera batek gurutzatu zion burua. Zergatik alako ezinegona? Zergatik egaldatzen ziren lo egon behartzuketen txoriaiek? Martin Saldiasek arnasari eutxi eta aurrera egin zuen basoaren ertzerantz. Ez zuen ezerra partegorik ikusten zua muska eta zuaitzen berde ilunaren artean. Ez da ezerra rotzik aditzen ere, soilik bere zaldiaren ferra hotxa lurra kolpatzean. Hala ere, ziurtzegoen, norbait zebilenan. Eta norbaitura bere zain zegoen. Patrulla, geldi hor! Egin zuen garrasi orduan ahots batek. Ez tira, adiskidea naiz! Gora Maria Kristina! Gora armada liberala! Oihukatu zuen Martin Saldiasek bere indar guztiaz. Basoaren iluntasunetik, leize baten barrenetik bezala, irritxoak erne ziren. Gizon batzuk beregana zetozen. Adiskidea, adiskidea naiz, esan zuen berriro Martin Saldiasek, ala itxura eginez baina nahiko beldurtuta. Irritxoak ez hitzaizkion bat ere gustatu. Soldaduek alako irritxoroak egiten dituztenean, kontuz. Edanda eta borrokarako gogo zeuden seinale. Provokazio txikienaren aurrean, soldadu haiek tiroz josiko zuten. Zertan zabiltza bide honetan? Erakutsi paperak, arren, esan zuen ahots batek, eta Martin Saldia lasaitu egintzen zertxobait. Ahotsark guztiz ernai zegoen gizon batena ematen baitzuen. Istant bat geroago, gizon ura basotik era bat atera eta Saldia zen Zaldiaren aurrean ezarri zen. Nahiko gaztea zen, eta soldadu liberalen uniforme beltza zeraman, teniente galoiekin. Begiak gorri-gorri zeuzkan eta aurpegia berriz oso zurbil. Azken egunetan lo egiterik izan ezpalu bezala. Martin Saldias etzen lanbidez zelatari, baizik eta marinel soila, bizitzaren goraberengatik eta Zumalakarregi generalari zortzion mirespenagatik, eginkizun ura bere gain hartzea deliberatu zuena. Prestakuntza falta horrengatik agian, baliabide eskasak zituen itxura egiteko orduan. Ez jakin egiten zuen bere burua, inuxente eta itzontzi, eta alaxe moldatzen zen. Hala moldatu zen behinik behin ordura artean. Atrebentzia ezpada, kapitain jauna, gauza batean oker zaudela esan behar dizut, hasi zen Martin Saldias zabaltzabal irribarre eginez, baina besoak jaistera ausartu gabe. Presaka mintzo zen, arrapastaka. Zera diozu, kapitain jauna, zertan nabilen ni bide honetan, baina begi bistakoa da, hau ez dela zehazki bidea, bide txurra baizik, naiz primerako izan. Eta horregatik, noani hemendik, Iruñara lehenbailehen iristerren, biharko goiza baino lehenan egon beharra daukat, negozio bat izteko. Izan ere ez da giro orain, zorioneko gerra hori, aizak, i, nahikoa diagu, egin zuen garrasi patrullako soldaduetako batek atzetik hurbilduz. Eta zaldi zaharrak bere purrustetako bat bota zuen, urduri. Mi luzeak ez dituk fidagarriak izaten, zelatari karlistak izaten dituk, esan zion burlaz beste soldadu batek, berau ere atzean kokatu zitzaion. Eta zelatariak fusilatuta hiltzen dituk, gaineratu zuen patrullako bere kideak. Martin Saldias egon ezinez mugitu zen bere zela gainean. Zaldia bezain urduri sentitzen zen. Antxe zegoen arriskua, soldadu mozkorrengan. Une batez, bere begiak aurrez aurre zeukan basoan pausatu ziren. Han eta hemen, gauaren lehen itzaleen erdian, soldadu liberalek guardia egiten zuten fusilak goratuta. Zenbat ote ziren? Berarekin zeudena kontatu gabe, 12 bat. Zergatik hainbesteko patrulla,
hamabost bat gizonekoa gutxienez, ohiko lau edo bostekoaren ordez. Etzekien, baina ez zion tankera honik ematen. Zer gertatzen zaik orain? Miri gabe geratu alaiz, aurpegiratu zion soldaduetako batek. Haren irritxoa, xomorro makur bat bezalaxea ireratu zen. Isilduko altzarete behingoz, egin zuen oiu tenienteak, Martin Zaldiasek eskaintzen zizkion paperetarantz eskua luzatuz. Soldaduaren irritxoa segituan itzali zen beste soinuei, arratsekoei, tokia eginez. Bai, antxe zegoen haizearen mintzo zaharra. Antxe basoaren mintzoa. Zuhaitzen dardara eta osto berdeen xuxurla. Antxe halaber, txorien mintzo zorrotza munduaren eta beraien gainera zetorren gauaren aurka protestaka. Itxasoa isilagoa da, pentsatu zuen Martin Zaldiasek. Montevideo hartan ezagututako arratsak gogoan hartuz. Itxasoan txoriek egun sentian bakarrik egiten zuten garrasi. Ardo tratalaria zaitugu hortaz, esan zuen tenienteak. Lehengo larderia berberaz mintzatuz eta berari ametxetatik ateraraziz. Zaudete isilik, zer nahi duzue, kalabozora joan? Gaineratu zien jarraian ardoaren aipamena aditu eta irrikarkaila zari ziren bi soldaduei. Halaxe da, kapitan jauna, ez da gondo nik esatea, baina Bilboko etxerik onentxoenetan egiten dut lan eta ostera kapitan deitzen badidazu, makilazoka utziko zaitut. Tenientea naiz, Valdivielso tenientea. Barkatu, teniente jauna, inoizen naiz militarra izan eta oraindik ez dut ikasi graduazioak bereizten. Eta hori esaten didazula, gogoratzen naiz behin, isilik! Esan zion tenienteak beso altxatuz eta Zaldiari ikaraz atzerantz eginaraziz bi soldadu irrigileen ondoraino. Jaitsi lurrera, agindu zion soldaduetako batek arropatik heldu eta beheraka atiratzen ziola. Martin Zaldiasek indarra egin eta libratzea lortu zuen. Bere burua zokoratuta ikusten bazuen, Zaldia zen bere ihesbide bakarra. Tenienteari kosta egiten zitzaion Martin Zaldiasen agiriak ondo ikustea, eta begien ondo-ondoan jarri behar zituen irakurri alizateko. Tarte batean, ez zuen fitxik esan. Gero paperak tolestu eta begirik altxagabe, galdetu zuen. Sara, zara, ez da? Emakumezkoa ni? Hotsegin zuen Martin Zaldiasek begiak parez-parez zabalduz. Erantzuna pentsatzeko astirik izan baino lehen atera zitzaizkion hitzak ahotik. Zalapartak ahotsa pitzatu zion. Nola izango naiz ni ba, Sara? Ze esan nahi duzu horrekin? Ez naizela behar bezain gizon? Zergatik eta armarik gabe ikusi nauzulako? Iraindu egiten nauzu, teniente jauna. Martin Zaldiasek, imintzioka eta Zaldiaren burutzarraren gainetik tentetuz egiten zuen oiu. Izuaren atzaparra bere giharreak atxikitzeko zorian zegoela sentitzen zuen, eta oldartu egiten zen posibilitate horren aurka bere protestak areagotuz. Oio egiteari uzten bazion, ahotsa bere ohiko tonura ekartzen bazuen, eztarriaren dardarak salatu egingo zuen. Zergatik hasi zara dardaraka Sara izena aditu orduko? Esango zion orduan tenienteak. Errugabe bat, barrez hasiko zen edo ateraldi xelebreren batekin erantzungo zuen. Zu ordea, bilatzen genuen zelataria zarenez gero, benetako Sara zarenez gero, kaka eginda gelditu zara. Eta ena izarritzen, fusilamendu pelotoia zain daukazu eta. Zorionez, ez ziren haiek izan, tenientearen ahotik ateratako hitzak. Horrexegatik libratzen zara, gizonezkoa zarelako, gu emakume baten bila gabiltza. Txantxetan ari zineten hortaz, esan zuen Martin Zaldiasek, hartutako lasaitua disimulatuz. Bai, liberalek bazuten informaziorik, baina xehetasunak falta zitzaizkien. Bazekiten, zelatariren bat Zumalakarregiren gana iritsi nahian zebilela, eta zelatari horrek Sara zuela izena. Baina ez egiten izen hori, Martin Zaldiasen amarena zinez, gizonezko bati zegokiola. Enukeni korrelakorik esango, erantzun zion aurpegi zurbileko tenienteak paperak eskuratzen zizkiola. Gazte argia ematen zuen. Segurazki egun mordoska bat zeraman basoa patrullatzen emakume susmagarri bakar bat ikusi gabe, eta egia somatzen hasita zegoen. Laster konturatuko da amarruaz, baina ordurako urrutiegi izango nau, pentsatu zuen Martin Zaldiasek. Orain ulertzen dut zergatik zaudeten zuek biok hemen,
esan zuen Martin Zaldiasek, berriro ere inuxentearena eginez eta irrika aritutako bi soldaduengana jiratuz. Zuen gogoz etorri zarete, apustu egingo nuke. Ai, zer ez luke egingo gizonak emakume batengatik. Martin Zaldiasek barre egin zuen, eta gauza bera bi soldaduek. Tenienteak berak ere barre egin zuen. Bai, salbaturik zegoen. Segi ezazu zure bidetik, horixe duzu onena. Eta aranaren bukaerara iritsitakoan, argi bili, Zumalakarregiren tropak inguru horretan omen dabiltza. Martin Zaldiasek txamarraren poltsikoetako batean gorde zituen bere paperak. Gero tenienteak seinalatu berria zuen alderantz begiratu zuen. Iluntasuna lurretik zeruraino igotzen zen, eta lehen izarrak ageria ematen hasiak ziren. Zu lasai, Baldibielso tenientea, ez naiz jendaila horrengana inguratuko. Orain arte ez dizut esan, baina nire anaia Zumalakarregi delako horrek fusilatuta hiltzen. Bere gezur maiteenetako bat zen, inoiz huts egiten ez zuena. Eta aldi hartan, berdin. Asko sentitzen dut, ondo joan zaitezela, esan zion tenienteak agur modura bostekoa emanez. Martin Zaldiaz eskua zagur eginez eta Espainetan irribarrea zuela urrundu zen. Ordea, bere aurpegikera segituan aldatu zen, basoan barruratu orduko. Inondik ere, zerbait okertze bilen. Zer da okerda bilena, pentsatu zuen bere baitan. Burua atzeratu eta zerurantz begira. Baina zuhaitzen osto artetik ikusten zituen hiru edo lau izarrek ere, ez zuten antza, erantzunik. Ea ba, Martin, akullatu zuen bere burua. Zeari da gertatzen? Bistakoa zen norbaitek bere bidaiaren berri emana ziela liberalei, baina nork? Seguruenik Bilboko norbaitek, bidaia prestatzen lagundu izandako batek, baina nork? Nork? Zaldiaren ferra hots monotonoa jarraitu zitzaion galderari. Bazi joan pauso tinko zaranaren beste muturrerantz, bere adiskideen kanpamendurantz, etxerantz. Martin Zaldiaz bere zaldiaren pausoak segitzen hasi zen, eta hala iruditu zitzaion, bere gogoak, gorputzak berak bezalaxe, erritmo hartantxe bidaiatzen zuela. Gero eta barrurago, bere barnean bilatzen zuen ideiatik gero eta gertuago. Gainerako gauza guztiak, haizearen mintzoa, txorien soinuak, izarrak, izkutatuz joan ziren. Basoa ere izkutatu egin zen. Bera eta zaldia, beste zer ez zegoen. Eta funtsezkoa zirudien zerbaiten atzetik zihoazen biak. Bapatean, zaldia gelditu egin zen tupustean, eta Martin Zaldiasek lepotik heldu behar izan zion, ez erortzearren. Non nago? Galdetu zion bere buruari larrituta. Baina ez zuen zertan larriturik, baso barreneko errekatxo baten ertzean zegoen. Loak hartu nau, pentsatu zuen, zaldi gainetik jaisten zenarekin batera. Gero edaten hasi zen zaldia baino metro batzuk gorago. Orain ulertzen dut, oihukatu zuen zutituz. Lehen zurrutadarekin batera bururatu zitzaion ideia. Ez, bere bidaiaren berria ez zen Bilbotik atera. Eginkizun hura enkargatu zioten alderdikideen artean ez zegoen salataririk. Osterantzean, altoa eman zioten liberalin informazioa asko zehatzagoa izango zateken. Egia osoa jakingo zuketen. Alegia, Zumalakarregiren gana iritsi nahi zuen zelataria, Sara esaten zioten ura, gizonezkoa zela zinez, ia 40 urteko kankailu bat, beltzarana baino gehiago errubioa eta aurpegi borobilekoa. Ilargiaren argiak nekez zeharkatzen zuen basoaren ostotza, eta oso ahulduta iristen zen errekara. Hala ematen zuen, urak ari grisak osatzen zituela. Albistea, Zumalakarregiren kanpamendutik atera zen. Erabaki zuen Martin Zaldiasek begiak uretatik apartatuz. Gero arnasa sakon hartu eta aurpegia bi eskuez igurtzi zuen. Urrutira gabe, txori batek, baso hartan esna jarraitzen bide zuen txori bakarrak, kantatzeari ekin zion. Beti berdin, holakoxea da gure armada, egin zuen asperen, zuhaitz batean apoiatuz. Bai, armada karlista voluntarioz osaturik zegoen, batipat. Gerra aurretik nekazari, errementari edo igeltxero izandako gazteez. Jende ausarta ez bairi gabe, bere idealaren alde bizia emateko edo lagunurkoa hiltzeko gertu zegoena.
baina aldi berean disiplinarik gabea, ahoberoa, inozoa. Etzen harritzekoa bere bidaiaren berria liberalenganaino iritsi izana. Zumalakarregiren ordekoren batek bere herri edo bailarako adiskideren bati kontatuko zion, eta honek bere aideren bati, eta aide honek berriz beste adiskideren bati. Eta gisa honetan, harik eta salatariak, liberalek kanpamenduan zeukaten zelatariak, albistea jakin zuen arte. Errekatzean utzi eta irurtzun aldera zihoala, ideia liberalak karlisten kolore gorri eta urdinetan izkutatzen zituen gizonarengan bestetan ezin zuen pentsatu. Nolako ote zen? Bera bezalakoren bat? Bai, bera bezalakoa izango zen, gizon arrunt bat, bizitzaren goraberengatik, leialtasunez, bide arriskutsu bat hartu beharrean egokitutakoa. Beste alderdiko bere kide hark, galbidea eta heriotza ekartzi ezaioken etsaiak, ze aurpegi ote zuen irudikatzen saiatu zen tarte batez. Baina halako ezin egon batek, susmoa baino areago deserosotasuna zen zerbaitek, izen bat gogoratu nahi eta ezin denean bezala, alegin hartan kontzentratzea galarazten zion. Halako batean, gaua argitu egiten zela iruditu zitzaion, eta basotik kanpo aurkitu zuen bere burua. Bere zaldia, ordurako oso nekatuta, astiro-astiro zihoan aldapan bera. Ilargiaren argitan, ibai txuri bat iduri zuen biderantz. Handik nahiko hurbil, haitz are txuriago batzuek paso eisten zioten ibaiari, bideari. Baina ez ziren haitzak, etxeak ziren. Irurtzungo etxeak. Asperen egin zuen. Laster ezagutuko zuen Zumalakarregi, Osaba Tomas, karlisten arteko gizonik bikainena. Hainbeste miresten zuen militarraren aurpegia oroitzen saiatu zen, ikusia baitzuen Bilbon haren erretratu bat, baina bidaiaren azken zatian nozitutako egonezinak, azkenean zehaztasuna hartu eta bere gogoetatik aterarazi zuen. Kanpamenduan dagoen salatariak emakumezkoa naizela uste badu, beste horren beste uste izango dute besteek ere. Arrazoitu zuen zaldiari ualetik tira eta gelditzera behartuz. Eta emakumezkoa espero badute, eta gizonezkoa ikusi, urduri jarriko dira behar bada. Bera ere nekatuta zegoen, zaldia bera bezain nekatuta edo are gehiago, baina ez zeukan egun sentir arte han lurraren gainean sasilo geratzerik. Bere informazioa gau hartan bertan pasa behar zuen. Zapi handi bat boltsikotik atera eta buruan jarri zuen emakumezkoen modura. Gero gerrikoa erantzi eta arrotu egin zuen bidaikapa. Baliatuko ote zitzaion mozorro traketsura guardia karlistak lasaitzeko. Hurbiltzen behintzat utziko zioten, segituan tiroka hasi gabe. Irurtzunen sartzera guazik, animatu zuen zaldia. Inork altoa eman gabe igaro ziren herriko lehen etxeen aurretik, eta gauza bera gertatu zen kale nagusian barrena abiatu zirenean ere. Ez errez. Ez da ahots bat ere. Ez da argi bat ere. Soilik ilargia, itzalak eta isiltasuna. Kanpamendua bertan bera utzia ote zegoen. Galdi, nor da bilor? Aditu zuen bapatean. Kaleko etxe baten arkupetik aterazen agindua. Don Carlos, erantzun zuen berak. Izena, Sara naiz! Isilune bat egon zen aurrena. Gero, ahots xuxurlari batzuk. Jarraian, beste isilune bat, eta azkenik, norbaitek, korrika beregana zetorren errainu batek, adar bat zapaldu eta puskatzean egindako karraskotxa. Adarra zapaldu zuen errainu hura beraren gana goldartzen ikusi zuen, sastakai bat eskuan. Laguna naiz! Egin zuen garrasi ostera. Harridurak eragindako oihua izan zen, beste ezer baino gehiago. Etzen normala sentinelek hain irregularki jokatzea. Santu zeinua ere eskatu gabe, hitz egiteko edo bere kasua azaltzeko aukerarik txikiena eman gabe. Zer gertatzen da hemen? Saiatu zen ostera. Erantzun gisa, beregana oldartutako sentinelak sastakaia zekin zion. Zaldiasek saiestu eta lurrera bota zuen bere burua. Thank you.
Valdivielso tenienteak pentsatu zuena. Ofizial guztiok batzarrean bilduta, guarnizioko agintaritzak, Sara izeneko zelatari bat gure lurretik iragaitea hartzegoela jakinarazi zigun, Irurtzuna bidean. Informazioa Zumalakarregiren kanpamendutik bertatik zetorrela esan ziguten, eta guztiz fidagarria zela. Berehala, zalantzari tarterik egin gabe, neure burua eskaini nuen. Nola utziko nuen ba, gure arreba hura laguntzari gabe, bere eginkizuna burutu ezinean. Nire eskaintza onartua izan zen, eta hala, herriaren inguruak zaintzeari ekin nion 15 gizoneko patrulla batekin. Neure lana errazteko, ardo zagiari astindu bat eman ziezaioten utzi nien, eta animatu ere egin nituen edantzezaten. Nik, ordea, basoerdi bat ere ez nuen probatu. Oso erne ibili beharra neukan, emakume hura arriskutik libratu nahi banuen. Gertatu zen, emakume hura etzela zinez emakume, gizonezkoa baizik. Hasieran ez nintzen ohartu, baina guk gelditzeko agindu eta bera hitz egiten hasi zenarekin batera, enuen zalantzarik izan. Kapitain deitu ninduen behin eta berriz, arlote ez jakin bat balitz bezala, militar jendearen galoiak bereizten ere ez dakien horietakoa, eta gero ardo tratalaria zela adierazi zigun. Oso txarki disimulatzen zuen, eta soldaduak ere konturatuko ote ziren beldur izan nintzen. Zorionez, denak bete xamar zeuden edariagatik. Salatu egin zutela jakin zezan, Saraz galdetu nion, inkiankari gabe. Egundoko ustekabe izan zen berarentzat, baina segituan etorri zen bere onera. Gizon argia ematen zuen, eta honezkero bere ondorioak aterako zituen seguraski. Hala eta guztiz, ez nago erabat lasai. Salataria zain edukiko du Irurtzunen. Berarekikoak lehenbailehen egiteko irrikaz, informea pasatzeko aukera kendu nahian. Jainkoaren borondatea bete dadila. Ispiluan begiratu dut neure burua. Zurbil nago eta begiak gorrituta dauzkat, lo eskasiagatik. Eskerrak amatxok ez nauen egoera honetan ikusten. Baina ondo pentsatuta, bere semea uniforme hau jantzite ikusteak emango lioke minik handiena. Erlijioaren eta Don Carlosen etxaien koloreak baitara matzat, soinean.